Gaurkoan beka aurrean kontzentratu gara, arian gazte prekarioen sareko kideok, gaur eta asteburu honetan antolatzen ari den BIME jaialdia salatzeko. BIME jaialdia hau BBK Life antolatzen duen enpresa berak antolatzen du, Last Tour enpresak, eta BBK Lifeen gertatzen den moduan, enpresa honek ez ditu lan baldintza minimoak errespetatzen haien langileekin. BBK Lifeen langileak salatu zuten moduan, lanaldiak eta haien soldatak miserableak dira. Eta halako ekitaldi musikal eta festival handietan gertatzen den moduan, gauza hauek bakarrik prekarietatea eta miseria dakarte gure herrialdera. Horregatik, ez dugu ulertzen nola Bizkaiko Foru Aldundiak 650.000 euroko diru laguntza eman dion enpresa honi festival hau antolatzeko eta inolako baldintza, lan baldintza duinik gabe.